Euskal Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortara goaz. Bada garaia noiz bai dezagun guda. Gaur Bilabonako Fleming eskolara etorri gara LH2ko aurrekin ispiluari begira izeneko tailerra egitera. Tailer honen helburua da aurrek egunerokoan erabiltzen dituzten hizkuntzak zeintzuk diren aztertzea, eta horretarako 3 txoko desberdin osatu ditugu. Batetik etxea, bestetik eskola eta bestetik kalea. Eta kolore ezberdinen bitartez, ze hizkuntza erabiltzen dituzten aztertu dute. Euskera erabiltzen dutenean berdez margotuz, gaztelania erabiltzen dutenean gorria, beste hizkuntzaren bat erabiltzen badute morea, eta euskera eta gaztelania nahastuta erabiltzen badituzte horia. Herrian euskara. Euskal Herrian euskaraz, Euskal Herrian euskara. Panel ezberdinetan ikusi da kolore aniztasuna handia dela. Hizkuntza aniztasunaren eredu izan da. Hala ere, gehien nabarmenduren diren koloreak gorria eta horia izan dira. Horrek esan nahi du, euren egunerokoan ohikoenak diren hizkuntzak gaztelania eta euskera eta gaztelania nahastuak direla. Euskal Herrian euskara, hitz egiterik ez bada. Aurren hizkuntza ohituretan hainbat faktorek eragiten dute. Etxeko hizkuntza, ama hizkuntza, ingurune hurbilan duten egoera soziolinguistikoa, kultur kontsumoa, baina guzti horretan argi dago aurren kasuan gurasoek ere badugula zeresan handia. Aurrei euskeraz aritzeko eta aditzeko aukerak eman behar dizkiegu. Erreferenteak eskaini behar dizkiegu eta bereziki gu izan behar dugu erreferente nagusiak. Ez soilik hizkuntza transmititzeko orduan edo euskera transmititzeko orduan, baita hizkuntzarekiko balioa edo sentimentua transmititzeko orduan ere. Bilabona herri euskalduna da. Herritarren gehiengoak badaki euskeraz. Eta Fleming eskola ere euskalduna da. Bertan de ereduan ikasten baitute gure aurrek. Horregatik, euskera zabaltzen jarraitzeko, gurasook ere egin dezakezuen horretat euskeraren aldeko konpromisoak hartzera gonbidatu nahi zaituztegu. Hausnartu eta aztertu zuen egunerokoan euskerak zer txoko duen, eta horren baitan zer gehiago egin dezakegun euskeraren alde. Bakoitzak bizi duen errealitatetik abiatuta eta egunerokoa oinarri hartuta. Zer pauso eman dezakegu txikiagoa edo handiagoa euskeraren alde. Euskal Herrian euskara.